Pentsatu bi gazte ezagutzen dituzuela, Nerea eta Mikel, eta abeltzain edo nekazari izan nahi dutela. Ze esango zeniekete? Ze polita, baserriko lanak, mendila, erreka onduan, animaliak, ze gauza dotoria, eharra, goxatu. Behar bada hori, edo bestelako hau. Jope, ze aukera gogorra, polita baino gogorra, animo. Edo azkenengo hau, abeltzain, gaur egun, zuek ez zaudete burutik ondo. Etxeate, bertatik ateare ingo, Kaixo Nerea, ongi etorri, zuta bikotiai, zezan zilzueten. Ze aukera. Ze, bai, Ez aguten sobera animo haunik eman, errantziguten erotu ginela. Bai, eta gaur egun ze inda zuen bidea, nola ikusten dezue? A ber, gogukin. Aurra zoazte eta buru belarri, ez da? Bai. Temazua gara. Ona. Bueno, guantxe arituko gea, behaien proiektua, Nerea eta Mikelen proiektuan arira, zukalde hazen duen, bitartian. Bueno, hemen txegaude, Nerea eta Bilok prest, Mikel segatu da. Lanean. Ua beti lanen, ez da? Bat hemen bertzea lanean. Oso ondo. Bueno, indako baserritik antzatoz, ze animali dazkazuean? Ardilatxak, burugorriak. Gaztat egiten dezue, o esni ateatzen dezue, o zerta egiten dezue? Esni ateratzen dugu. Esni ateratzen dezue. Gazta batzuk etxerako, baina... Ondo. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Ze? Gaizki. Bueno, guantxe ikusiko dugu. Batzuk baino dute gauzatzutako, beste batzuk ez. Guantxe ikusiko dugu, ez dizu sinisten. Ingo ditugu arkume hankak, arkumekin ibiliko gehala, ikusiko zuen saltxa ehar batekin, eta pikuen entxalada lagungarri bezala. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Nerea, garatuko izuz pausuz nundik noa ibiliko gean errezetaiteko garaian, bale? Bueno, esan deun bezala, ingoitugu arkume hankak. Eta arkume hankak daude garbi, txukun, inbiarritugu egozi. Ura jarriko deula pikuan, baratzuri ale batzuk, zurituta, osoikan, erramua ebai botako jau, eta bertan egozi ingoitugu. Behin, egozita dazkaunian, ingoituguna da, irina eta arrautzetik pasa eta prejitu. Baina, sartuko ditugu saltxa ehar baten barruan. Eta saltxa egiteko erabiliko duguna da. Tipula gorrila, moztuko deu, ondo gorrituko deu, behin txukun da honian, botako jo txorixo pikantia eta batzuia txikituta, baitare txorixerua, eta hoi ondo nastuko deu, hoi txukun dakaunian, jungo gea irin pixkatekin, gero ardo zurila eta bukatzeko tomatia botako jo. Eta horringo deu, saltxa hau, riojana deitzen dana, hola, bizkaitar saltza antzeko bat, gure ikutuakin. Bertan, sartuko ditugu hankak, eta hori izangoa gure gaurko plater printzipala. Eta lagungarri bezala, esan deun bezala pikuak ingo deu entxalada bat. Pikuak ingo ditugu zuritu, jarriko ditugu plastiko baten, zanpatuko ditugu, eta fin-fina utziko deu. Karpatxio bat izango bazan bezala. Hoi gero, plateraratuko deu, eta gainean jarriko diogu gazta, jarriko eskio pistatxuak, eta lima raiatua, eta olio tanto pare bat. Ados? Listo? Erresa. Zerresa? Bez? Nola dakin Nerea zukaldatzen? Errez, ja ulertu dudana. Bueno, ni jarriko etena da, hankak martxan, zurituko ditut baitare baratzuiak, eta zu tipulakin lagunduko jazu. Ados? Negarrez ez jarri, Ez, tranquil. Bueno, zuritu... Julianan edo nola? Julianan, bai. Julianan ingo dugu. Bueno, eta esan bezala, ura jarri hemen, hankaz barroa, eta egosten jarriko dugu gaure. Eta aldi berian mingainai eman berdio, Nerea. Ados? Laman nahi eta mingainai. Bueno, kontatu, indako baserrian, nun dago zehazki? Bastanen. Bastanen dago, bai. Vale. Bastanen nun, zehagua nahiko baiara hundia da, ez da? Bai, 15 herrik osatzen dute. 15 herri. Arraiozko herrian kokatuta dago, baino mendian. Mendian dago, bale. Eta, zer da, baserri proiektu berria nola esan deundan,
zuek baserri horta guain heldu zeate, o lehengoko gurasoena da, edo... Gurasoena, Mikelen sortetxa. Vale. Atabako nauzu zureitan antiojoek. Esan den negarri pixkatingo zuen, a ber. Ez jarri triste, lasai, ondo dijoa, ardik ondo daude. Bai. Vale? Bueno, kontatu. Mikelen sortetxa da, Zu bertakoa zeare bai, bastangoa zea? Arraiozkoa naiz, Vale. Eta orduan, bea txikitatik anibili da animaliz munduan, hortatik bizi izan da, edo tipula fresko daude, ez da? Joder, fresko. Super fresko. Venga, gauza tingo dugu, ni ez den neharge joitia nahi, karri nahi tipula. Zu baratzu jakin jarriko zea. Ni neharrik ezin, mesedez, A ver. Venga, karri tipula gonea. A ver. Oso ondo, hemen kenduko dugu haure bai gainetik, ze askotan, hemen da honak pikatzuk jo. Mosten ibilde baino. Venga, vale. Listo. Venga, nere, jazta, listo. Vale, hau listo, hau ere bai, eta ni tipula txikituko ditut. Bueno, kontatu orduan. Orduan, Mikel, betitikan, han sortu zen, beratxak esnezko behiak zituen, bertatik bizi ziren, eta 2001 urtean, baka loka deritzo gaitza edo, bertara sartu zen. Heldu zen bertaraino? Bai, ailegatu zen eta horren ondorioz... Tori papel pixkana bazu. Bai, eskermile. Eta horren ondorioz, behiak eta arti guztiak sakrifikatu behar izan zituzten. Benetan, Bai. Jope, hoi da triskantza. Hiru kasu izan ziren, Espainia guztian, eta bat tokatu zen Arraiozen, gure baserrian. Eta orduan, nire suegroa, kasu honetan Javier, hasi behar izan zuen lanean kanpoan, ibeltxero bezala. Hoi da golpia baserriantzako, ez da, etxiantzako. Bai, azkenean, zu hasten zarelai proiektu betian, klaro, lehenbiziko urtetik ez duzu etekinik. Behar duzu urte hauniz pastu, etekinak kusi arte. Eta, ja, berak, 10 urte lanean edo zegoen, eta orduan tokatu zitzaion hau. Bai, justu esate una lepotika, osea, ja putzutik atzatzen nahi danian, dan ba, ez da? Hoi da ez, eta, azkenean berak erabakia hartu zuen, errantzuen, golpe oso handia izan zen, berentzako. Eta orduan dena, utzi zuten alde batera, egia da, buru batzuk eta jarri zituzten, bertako, baserriko belaiak eta mantenitzeko edo, baino ez bertatik bizitzeko. Eta Mikel, Bai, larreketan mantendu, eta... Bai, ez, eta gero pixko eta afizioarekin segitu, ez? Etxean segitu. Eta geroztik horrela, ez? Eta... Horai, 2018 urtean gu ezkondu ginen, eta Mikelek beti erraten du, beti erraten zuen orduan, berak nahi zuela ardietatik eta bizi. Eta 2020 urtean erabaki hartu genuen. Ondo, eta hor jendiak zezate zizuen, lehen esan dezun bezala. Aber erotuta zeundeten edo zezate zizuen? Arras gaizkin ginela burutik. Bai, Bai. Eta zenek bultzatu zizuen, egia esan bioen artekoa, edo ez dakit zuren gurasoko aita ginarrebak, eta bai zezate zizuen etxekuak. Etxean erran nuenean, azkenean, nire ama dela hola, gutien gustatzen zaion animaliek, etzuen holako aurpei txarrapatu, Ez? Nahiko ongi, bai, uste nuen makurrago izintzela, bai. Errantzakuten, arras gaizki gineu dela burutik, nekazaritzatik ez dela irten bideik, eta gu, gurera segitu ginen, egerra. Eta zenek zekan idea, azkenean Mikelek eraman zizun zuri pixkatorrea, edo bion idea, Claro. Mikelena izan zen, bai. Bera metxa izan da beti hoi, eta azkenean badakizu, ero bat bertze batekin, elkarrekin biero. Ona. Bueno, eta nola hasi zinaten? Dire bai, esan dezu esnetako beia zen euskatela, baina zuek esan dezu eguain ardillak dazkazu. Oida, imagina. Zergatik ardillak? Etxean, kriston afizioa, nahiz eta esnezko behiak izan, garai hortan, ardiak zituzten. Beti ondi ardik ordun, ez da? Nere senarran familia aizkolari mindegia, aizkolariaren familiarrak dire. Eta betitik gustatu zaie ardilatxa, buru gorrie, orden bazituzten buru batzu,
Eta, Mikeleri behiak baino gehiago ardiak gustatzen zitzaizkion eta gustatzen zaio. Eta orduan, erreixa zen, ez? Orduan... Sarnako gusto no pika, esatean, ez da? Oixen. Orduan, behietako bideratua zagoen nabea, hasi ginen ardientzat erabiltzen, ze buru batzuk genituen orduan. Zenbatekin hasi zinaten, nola izan zen hasiera hori? Etxean 100 bat genituen. 100 bat jaz bazen dituzten, eh? Bai. Vale. Eta hori, esan desuna, sakrifikatu inberri izan ziala, eta hori dana, baina gero berriro hartu zituen beste hartalde bat, edo zozola, ez da? Bai, da, gutxika, hasi jartzen, eta gustoko ariak jarri, eta, hori da. 120 bat burura iritsi ginen 2018-2020 urtean. Eta ja hortik aintzin goiti. Noaino iritsi zidate, zenbat buru dazkazu eguantxe? Artzainon batek ez omen du erraten. Baina nien naiz artzainona, orden. 300 bat edo. Ez du esaten egila. Ez du eraten egia, nik erraten dut egia. Enaiz alako zoreindik artzaina. Bale, 300 bat dazkazu orduan. Eta kudeatzen dezu ere beste animalika, no? Behien bat jarraitzen dezu eukitzen edo? Ez. Batez, aragitako tare ez? Ez. Berez argi genuen. Nabea ardietara bideratu eta horretarako inbertsio batzuk egin eta pixkot hoixen. Zergatikan latxa buru gorria? Jo, horiek galdetu beraiek. Beraiek dire buru gorria eta motza, adarrik ez. Adarrik gabekoak, eh? Adarrik gabekoak. Eta hori, sekudeak eta erresagoa izateko edo zergatikan? Bai, manejoa, lana, dena, eta gero estetika. Estetika aldetika ni bai. Bai, kompetizioak eta izaten dire. Eta, jute zeate? Bai, klaro. Bueno, joaten dire. Joaten dia. Ardilla. Zuk txukun jartzeitu zu, eta geban juten dia, ezta? Nik paperak. Zu paperak. Eta beraiekin joan. Eta gero premioak hartu, klaro. Hoi ere lana bada. Hombre. Gaur egune, paperen historia lanearra da, ezta? Bai. Abeltzain askoi eta nekazari askoi horrek lan extra handia mateu, ezta? Bai. Dena, azkenean enpresa bada, eta jakin behar duzu fakturatzen, jakin behar duzu ibak egiten, jakin behar duzu dena egiten. Eta hau dana ja antolatuta zeunden, edo jarri behar izan zeaten martxan behin negozia hasita gero. Ez dakit igual zu kontabilidadean itezen du lan, edo nundik azatoz? Oida, nik lan egiten nuen kontabilidadeko bi enpresetan. Vale. Lagain dituzu enpresa horiek, goen buru belarri zaude baserri jakin? Nik denetan nago. Danetan zaude? Jarraitzen dezu? Bai, ez horrei estedentzia nago, bi aur ditugu. Bat, bi txiki, eta orduan, eta biztartean, denbora pixket badutelaik, gaten naiz, arditeire, klaro. Dakozuna etxeako. Klaro, momentu hontan bai. Bueno, hemen, lehendabiziko urratzak inditugu, hankak egosten jarritugu, bota dio erramua batzu ja, eta gatza pixka botako jo, sositu ez gara biliko, eta hemen tipula gorria martxan jarri deu, eta jungo gara bitarten erreportai bat ikustea, zeiruitzen. Ondo? Bai. Baseazki jungo gara aizpe tabernara eta adituak dia barrukiak prestatzen. Ea gaurkoan, ze prestatu diguen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, egunon Janire eta Ester gara, eta gaur Intxaurrondo auzora etorri zara aizpe taberna ezagutzera, etorri gurekin. Aizpe taberna nire gurasoek hartu zuten duela 28 urte, eta gaur egun ama, nire anaia, Julio eta nik egiten dugu lan. Aizpe tabernako berezitasuna kaskeria da, ze beste lekutan zaila da topatzea, eta hemen egiten dugun sukaldaritza oso tradizionala da. Betiko sukaldaritza gure aiton amonen errezetak. Eta hemen gehien saltzen dena kasolatxoak dira, haien artean tripakiak, belarria saltxan, txampilloiak saltxan, albondigak, gure betiko platerak. Eta nola ez, gure patata tortillak oso famatuak dira. Eta orain joango gera errezeta gozo bat egitera ea gustatzen zaizuen. Gaurko errezeta giltzurruna jerezarekin izango da eta ama sukaldariak egingo ditu. Hasteko kasola batean olio pixkat botako dugu eta segidan baratzuria eta tipula botako ditugu gorritzeko. Gero hirugiarra botako diogu piper hautsarekin eta dena nahastuko dugu. Behin dena erregosita botako ditugu giltzurrunak
pikilloekin. Gero jarraituko dugu jerez ardoa botatzen. Eta utziko ditugu egosten 45 minutu. Giltzurrun errezeta hau nire amari bururatu zitzaion, ze bere ama egiten zituen txikia zirenean, nire ama eta bere anaiak, eta, bueno, nire amari ez zitzaion asko gustatzen, eta bera esperimentatzen hasi zen. Adibidez, froga desberdinak egiten. Eta azkenean, heldu zen errezeta perfektu honetara. Errezeta hau, hasieratik egiten dugu, eta bezeroei asko gustatzen zaie. Oso arrakastatsua da. Giltzurrunak prest daude, eta orain plateratzera goaz. Kasolatxo bat ipiniko dugu, eta listo, hemen ditugu giltzurrunak jerezarekin. Bueno, Joseba, hemen daukazu gaurko platera, nahi baduzu dastatu, badakizu nun gauden. Aizpe Tabernan, Intxaurrondo auzoan, Donostian. Agur! Haupa Janire eta haupa Ester, ze leku mitikua, Oi, ama giltzurroneiek ze itxura zekaen. Ni egila zan, tripakik eta muturrak eta hankak eta amorratua naiz. Badao jendia atzite jola, ez da? Neri Zuritek gustatzen, mikatziz, lamar, eharrak hauga. Bueno, gaur ni gola jarriko nire potolo, dana jamerko ditute orduan. Saltxa untatuko zu, ez da? Pisket bai. Vale. Bueno, horrela jarraitu, goxatzen, betiko errezetakin, eta taberna mitiko hortan. Besarka da handi bat. Bueno, gurian jarraitu berdeu. Hemen txe, tipulak betu, aizaigu itxura hartzen, murrizten nahi da, eta hauen jungo naiz ni txorixua pikatzen, urdai askikoa, eta inbertena da, hemen dazkau, txorixeruak, diala, piper lehor hauek, iten dia beratu, gero mamila ateatzeko. Bai, mamila ateakoet, gero bertara botatzeko. Eta zu lagundu edazu entxaladakin. Entxalada diteko, esan duen bezala inberdunea pikuan azalak endu, gero, hemen jarriko zu, hemen jarri du plastikokin prestatuta, hemen jarriko dituzu lau pikua garbituta, beste plastiko jarriko jozu gainen, eta gero zanpatuko zu, eta aldezu neurrian borobil xapal bat ingoz. Ados? Fin-fina. Hoi, zure kontu, eta ni osagai hauekin jungo naiz. Bale, aurrenean jarriko eturda ezpiko eta txoixua pikauta, eta gero txoixero mamila ateatzen hasiko naiz. Oso ondo. Bueno, eta leheno egon geha baitzeiten, iteitu zuela lehiak eta horieta jute zeatela, ez dakit, de bellezo, nola esatea zehazki, nola esatea? Bueno, bai, edertasun, nik erraten dut edertasun, baino da morfologia lehiaketa. Morfologia lehiaketa, bale. Ondo, eta, ze arlotan, ze eraman berdiarea, ardiak, ariak, bildotxak, ze eraman bilardarea? Depende ze lehiaketa, adibidez, amaiurren egiten den ardi hartzai egunean, han eraman behar dire, 6 ardi eta aria. 6 ardi eta aria. Bai. Vale. Orduan. Famili txiki bat. Hoxe. Vale. Loteka. Orduan, eramaten aldituzu hor bildotxak. Bai. Gero dire, tartekoak edo deitzen zaie, hoi da... Urtekuak izango dira, horiek? Hortzaren arabera. Hortzaren arabera? Bai. Hoi bai egia esan, zuek hartzaiak hortzai behitu eta bakizu esen bat urte azkaen, ez da? Hori da, bai. Eta hortzaren arabera erdigoiek zer deaka? 2 urte bat, zen baden boak gutxora bera? Dependitzen da honitz. Izaten aldira arlantxak edo, igual hasi zaiotenak hortzak aldatzen, badire batzuk ezetz, baina generalean bai. Aldatuta gauki berdu, ez neskoak dazkaegu bezala eta ez neskoak eroritzen zaio. Hori da, hori dire bildotxak. Vale. Bildotxak sortzen dire hortzekin. Vale. Ja hortzak badituzte. Vale. Zaie gero sortuta gero, ez. Bai. Ados. Eta orduan, ematen duzu hori, lehiaketan, zer ikusten dute, zer da ondo, ni pentsatzen dut ezin dela errenak eraman, daulako honenak eraman goituzue. Ederrenak. Baina detaieta zertan fijatzen dia gehiena. Gorputzean, gero 6ak, kasontan, 6 ardiak eta aharia izan behar dute elkarrekin berdintasuna. Vale. Kolorea berdina, gorria, izaten da, gorri-gorria edo horixka dependitzen du, badire bi modalidade. Gero, tintorik ez izatea. Tinto izatea, PSak, dalmatak bezala. Oixen, tinto xuriek deitzen zaio, bai. Eta, dena, purde xuxena, bizkerra dena xuxena, ez izatea, nola da, inongo zulorik, eta, dena behiretzen zaio. Bai, eta errapiak ondo, ez da hori garrantzitsu izatea gaina, ez da? Bai, horri, ez inbertze edertasunian ez dio hainbeste esatzen horrei? Ezen, ja, iten direlaik edertasuneko, egun horiek, normalean, arti horiek egoten dire antzu, hau da, ez
daude, ados. bueno, egoten dira ernari, baina ez dute bildotxarik, orduan ez dute Vale, erraperik. Vale. Bai. A ber, gutan esplikatu ere bai, ernai, antzu, horiek da gu kaleumiak eta pixka galdu itegea, Hoi da, eta orduan, kasu hortan 3 lote eramaten dire, Bai. eta baloratzen dute. Adibidez, amaten zuzunean lote bat, arila bere 6 ardikin, ardi beltzen batean matea noiz behinka? Ez, beti ikusiten dia, hartaldetan beti daude. Gu badugu, Bai, Bai, badugu, bai. Eta egun horretako ez du balio? Ez. Katxila, ama. Ez. Nik pila guztatzen ezik, bel-beltxa dian ian, ze polita dian, Bai. Egia esan. Errexenak, ez berdintzeko, Bai, hori bai. Gainera gure etxean denak dire igualak. Bai, Denak. Orduen... Eta zuek erraz ezautzeitu zuen? Nik ezaututut hartzai asko danak ezautzituela banaka, ez da? Pues nire etxan 2 persona, Javierrek eta Mikelek, biek badakizkite. Danak? Denak. Bakotxak badu bere izena gainera. Bai, Bai. Eta aparte Mikelek badakizki beren krotala da, bere identifikazio zenbakia edo. Badakizki denak memoriz. Denak. Denak? Denak. Katxiz, lama, eta gero zemian izena astu. Mikel, Ondo. Erki. Bueno, eta horietakotan, badakit baten sarien bat irabazi ezuela. Bai. Zein izan dia, zein saria ekarritu zu etxea? Adibidez, Uarte Arakilen, Nafarroako lehendabiziko saria, ardi mutur gorrietan. Bai. Lehendabiziko saria, ekarri genuen etxera. Kasu hortan, Uarten, bai egia da, aririk ez dela eraman behar. Aria ez, bakarrik ardillak. Bai. Eta nerea, zein da sari horietatik preziatuena? Taki nola esan, ez dakit ari jana irabaztiak horre gehiago dakan, edo bildotxenak, edo ardinak? Egongoa baten bat esateana... Bueno, badire, ardia eta ariak eramaten diren hortan, pues, azkenean lotea saritzen dute, eta noski, pues, kasu hortan ardia, ez? Ardia bildotxa baino, ez dakit, niri ilusio gehiago maten dat edo ertia, pues, ardietan, pues, lehendabiziko saria lortu dugula. Eta ez, bildotxetan denetan, azkenean denetan baino igual, ardia, ez? Azkenean... Ba, ni uste eta ardilla ama hona balin bakazu, geho bildotxa honak etorriko dira. Bildotxa geho ama iteanian, haunditzean, ariteanian, geho akaso segertatzean, ez da? Gurire zurra eta azte zaigu geho, eta geho bigotiak eta historik, eta okertu itegea batzutan, ez da? Batzuk hobeture bai, Gero izaten da, ariena ere bai, orduan, bueno, kasu hortan ez, ariena, saiatzen zara ari ezberdinak eramaten, eta denetan saria lortzen, baina, bueno, zaila da, Eta adibidez, nola prestatzen dituzue area juteko? Nola? Nola nahi ezana ez dakit, peluke jahun edo dutxa ehar bat hartu, o ez dakit ze kudeak eta kontatu aldiana kontatu, sekretuak ez kontatu. Zugu sekretu guzti kontatu, bazko. Ez, baino bai egie da, hilabete bat, baino lehenago edo hasten direla, o hasten garela etxan bueltaka, igual mendian dauden ardioiek biltzen, edo bertze belaietan daudenak, ekartzen ditugu etxera, eta sartzen ditugu, eta joaten gara banazka ikusten, honek bai, honek ez, honek zer baduen, honek zer ez duen. Eta hori zenek aukeratzeu, zuen artean epikearrak ongo, ez da, bez? Nik aukeratueten ajunda, eta horrek irabazitu, eta nik aukeratuetelako, tal. Claro. Adibidez, nire opinioa kasu hortan ez du bat ere kontatzen. Egia. Oso polita da, baino ez du balio txapelketako. Hori da, ez. Hori hortan gehiago Mikelek eta Javierrek. Eta egia da, ora igual, jaketa guk hartu dugun pixkot hori ez, errelebua. Bai, nik Javierrei erten diot, zu elegitu, total, gero nik erten diot Mikelei, zuk elegitu duzule eta jazta, baino beti Mikel da nahiko burute mazu hortan, eta bai. Ondo, bueno, izan behar dare bai pixat, ez da holako gauzetan, ez da? Ez da gutxi bar dena arraserrez guri? Hori da. Ondo. Eta, hile aldetikan, ez dakit, horre bai, ez dakit, lehiaketa balin bada, ez dakit, ze garaitan, ze sasoitan izaten dira lehiaketa horrek. Abuztuan, bai. Jakinin biharkoa noiz hile mosketak eta noiz zinegun horta ondo iristeko, ez da? Bira, guk hilea moztu... Txurros beteta ez dituzu ebialduko, ez da? Ez. Guk hilea moztu, iten diogu beti urtero maiatzaren batean, urtero. Igual du kaskarabarrain edo beti urtero. Orden, abuzturako ja hilea etortzen da, ja pollita daude, orduan, bai. Ondo. Bueno, hemen mamila nik atea, ikustezun zema mamila ateatze zaioen, emateu gutxi dala, baina kiston zapore emate jo, honek. Kistona, ingotena ja, hau. Joseba horrela? Oso ondo, hori ingo deuna da, betu.
Ezin hobe, Bai. oso ondo indezu. Guan Mira. niko detena da, ozgailuan sartu, bueno, izozgailuan, zatikan gero bestela platerea pasatzeko garaian kostatu ingo zaigu. Orduan, izoztu ingo dut pixkat, gero erresago ateatzeko. Vale, hau, listo. Hoi, listo. A ber, zerrekin aldiazun lagundu. A ber, beitu, gero ingo deuna da, arrautz hori ja irabiatuta utzi. Bai. Gero, arkumeankak bertatik pasatzeko. Vale, hemen txeak azu Mira, sardezka. eskermile. Eta hori ere bai. Hementxe, behitu tipula ja, ze itxura hartu digun. Haure, betiko esango, tone arrauta prezitu gota eta jateko moban dago ja. Ba, botako deuna da. Txorixo eta urdai azpikua, bi huelta mango izkilou, txorixeruak ine bai, txorixeru ingotena da pixka pikatu, eta bago azaurraka. Eskerrak ez dakizula kosinan, Eskerrak, Ta. Ez aldezu zukaldatzen etxian, ose? Ez. Zer nahi tokatzen zaio etxeko zukalda egiten? Nere amari. Zure amai? Claro. Indu Ope. kontrato bat, egira. A ver, esan hori ikasin berdetetan. Mira, nire guraso bizi dire herrian. Eta Bai. hor ni baserrian. Orduan erraten dut, bueno, mira, kontratua da. Aste tartez, joaten naiz bazkaltzera zuen etxera. Posible balin baden, eta, igual afaldu ere, Baspare. gelditzen naiz. Eta asteburutan nire suegran etxera. Bizi dela, Ope. bizi garela bat bertxan gainean, orden? Nada, zukerdia normalan afarekiteko. Ondo. Zein da zure afari erregina? Gonbidatun badalin bakazu zeu zeukiko zu esaten, ba, nik iten dut, adibidez, Bueno, ez du hola... arkumeia txilindro irara, o ez dakit, o mami har batzu zure esne horrekin, zeo zein gozu, arki. Gaztanbera bai egiten dut, bai. Gaztanbera. Guk erraten dugu gaztanbera. Gaztanbera, hoi da. Baina ez alde zuiten, o paella har bat, oso zeukiko zu. Ez. Dano da, kabo errez eta tortilla patata. Tortilla izan da. patata, Tortilla mira. patata, vale. Zeo se da. Bueno, Listo, hemen hau hemen. eure itxura errartzen nahi zaigu. Guan ningo deuna da, irin pixka bota, garrantzitsua izatea, irina sukaldatu inbiar izateala. Vale. Bestela gero irin zapore eukitzeu. Orduan, botako jau irina, gehiagik gabe, Pizkatxo bat, vale? Horrela, horre emango zio, guelta batzuk. Gero ingo deuna da, ardo zurila, eta gero tomatia. Arkumean kakin bertzaizkiu, ostu. Gaina 20 minutu pasazaizkiu, eta hoia egosita daude. Hemen utziko ditut ostutzen, gehien behar ditugu ezurrak atea, ez dakit izan duten, baina ezurra ateako deu, eta mamila bakarri pasako Vale, deu, bale? ongi da. Hemen pixka vuelta eta vuelta eman dio. Oain, banoa, ardo zurilakin, vale? Eta ardo zurila lurruntzean ian, jagotako jo, tomatia. Eta hemen indeu saltza eharra, eozer gauzatako, eozertako. Bueno, eta ardiak, nun dazkazue? Mendilean pasatzeu esazoi bat, ikuluan, larre asko dazkazue, nola iten dezue? Bueno, zuen mendilean bizizete. Mendia bizi gara, bai. Orduan larrean egoten dire. Vale. Bai. Larrean, edo belaietan, edo gure idea da estentxibo. Estentxiboa. Osea, badakit zenbait denbora egomar da direla ikuilu barnean, Bai. baina batez ere dire erditzeko garai hortan, baina gero ja saiatzen gara segidoan kanpora botatzen, bai. Eta, da, saiatzen gara pues, bildotxak ekendu eta gero, bueno, pues, ibiltzen dire etxeko belaietan. Orduan bazkatzen dire, eta bai. Eta gero, zuek esan ni, bueno, nik utxuera pixkat ulertzen dut, baina segun nune oten naizen, ze hartzailekin oten naizen, eta ze gaztandekin oten naizen, zein da ardian benetako ziklua? Nola ardian benetako ziklua? Ba, atzuk esategue, esatezun bezala, hauntztu inberdiala, gero pasatzeguen egua, gero aharila jartzen zaio, udaberriako iten, leheno San Josetako ite zan, guain Gabonetako iten dia, ez dakit nola dan zehazki. Orai, bueno, gure Zuen sistema zein da? bastanen gehienak iten duguna da, aria ematen zaie ekainean, Bai, ekaina, maiatza, bale. bai, erditu alizateko, pues hoixenez, urri edo azaro aldera. Vale. Azkenean, bildotx batei, kostatzen zaio jabete bat itia. Bai. Vale. Hogeita, dependitzen du haunitz, bat den, bi diren, Claro, eta claro. amak esne haunitz duen edo ez. Zen nahi oso, bi eukitzia o bat eukitzia? Bat. Bat, ez da? Bai, Hoi, izateko bai. edana, ni izate, jode, berreun balin bazkazuz, bakoitza bi lareun. Nahi jo berreun, baina ondo ateatzea, ez hoi da? da, bai. Zazkenean badulan haundie, badire ardi betzuk bat hartzen dutena eta bertxak ez, horri deitzen Ja. zaio gaitxestu. Ja, Gure bastanen gaitxestu Vale. deitzen zaio, bai. Karo, eta horrek lan ekstrak emateitu, Bai. triskantzak etortzen dira, eta... Bai. Eta guk adibidez ez dugune egiten da, pues, patu pozal batean esne artifiziala eta pues, bildotxak edatea hortik. Guk egiten dugune da, saiatzen gara, pues, sobranteak dituzten ardiei, bertze bildotxak gozetuenak edo bota edo eman,
Eta Nola ite hori izatea, bildotxaben arkumia hiltzean ian larruak endu beste batei jarri, eta holako gauzak eta dituzue? Ez. Osea, gureak hartzen duten nahikoa isa, baina azkenean ja, koskortzen hasten direlaik, badire ardiak bautenak esne hundit, orduan, ardi hartu ongi, eta bildotxa sartzen zaitu. Bosetua sartzen da, eta edan arte. Eta begiratu ongi ustua dagon, eta tira. Bikain. Bai. Bueno. Hementxe, ikusezu ez saltsa garra prestatu den, hau guain zu basuan jarriko deu, hementxe, batian, eta ia dana aurreatutak hau. Gio hauei ezurrak enduan kauei, erreboxatu, bertan sartu, eta entxala maitzea gatoz, baina aurrena jungo gea, martxo jatetxea. Ikusiko zu ze irukide fundamentuakin. Guazen bertara. Apa, Joseba, hemen gaude Bilbon, Javi, Asier eta Aitor. Gure proiektu berria ezagutzeko, martxo jatetxea, ongi etorri. Ekainean ireki genuen jatetxea, hemen gaude Bilbo erdian kokatuta, Rodríguez Arias 71 kalean, eta bakizue nondik datorren martxo izena, hirukide gara, eta hirurak martxoan jaioak, beraz oso izena proposa. Gure eskaintza gastronomikoa sukaldaritza tradizionala da, dakagu karta bat, daztatxe menu bat, eta kartatik kanpo arrainak eta denboraldiko produktuak eskaintzen ditugu. Espazio aldetik dakagu taberna bat, non egiten dugu koktelak eta momentuan egindako pintxoak, eta beste aldetik dakagu jangela. Gure plater izarrak 3 direz, piper berdez betetako txangurroa, gure ensaladilla berezia, eta nola ez, gure arandoiak batatarekin. Gaur egingo dugun errezeta, bagoaz. Hasteko, batata krema egingo dugu, horretarako batata labean sartuko dugu erretxe. Gero, gurina eta esnegaina gehituko diogu gure krema bukatzeko. Krema eginda, arrandoiak prestatzeko, gatza, tipula hautsa eta piper beltza. Pankotik pasatuko ditugu eta frigituko egingo ditugu. Aukeratu dugun errezeta hau oso berezia da bere testurengatik. Dakagu pankoa kurruskari tokea ematen diona, dakagu batata krema gozotasun puntu bat ematen diona, eta daukagu arrautza temperatura basuan egindakoa kremositate puntu bat ematen diona. Eta oinarri moduan, daukagu okela salda bat, eta plateratzeko prest. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure proposamena, eta hemen gaude zure zain, martxo jatetxean, Bilbon. Ale, agur! Joseba, agur! Ai, ama, holako gustatzen zaizkizu, arandoiak, mikatziz lamarre harrein dizu gaur nerea. Bani amorratu naiz, eskerrik asko. Egia esan, gaur egun ez dira inbestagatzen, baina lehen esate zuen, eskontza honditan, aperitibon atatzen zuen, da arandoiak zeituan jute ziela, aurrenengo goiek kroketa goxuenak goiek izate zian. Eta gaur egun, karnizeian gehatzeia, ai, ama. Baina ni amorratu naiz. Bueno, eskerrik asko indezuen plater txukun horregatikan, eta jarraitu horrela irukote, bezarka da hondi bat. Gurean jarraitu behar dugu. Beitu, hemen egon naiz, ateatzen, ateaitiot, beitu, garbi-garbilak utzi bihar dia. Hemen dao dana mamilla. Iten dana da, beitu, atera, egosi-egosita daude, iten diotena da, aurrena, atzeko ezurra okendu. Vale, ezurra kanpora. Gio, ikutzen jutezea eta ja kontotu jutezea. Hemen beste ezurtxo badaka. Hemen lau ezur txiki. Beste lau ezur txiki hauek. Gero, badaka hemen, nioi edana guztez ezkita goa sartu da tip botatzen jotia, baina bueno, gaur txukun jarriko dugu, etortzeanak koxatzeko. Ateako dugu beste hankatxo hau, beste hau, eta gero ja puntatikan, bai, askazala bat, bestia, eta beste bi puntatxo hauek. Eta horrela xedakau prest, pasa irinetik, arrautza eta prejitzeko. Bituz, dana xamurra. Dana xamurra. Hoi jende ez, ni itze gustatzen gelatinosoa, eta gero, txutxeia jaten gelatina egin. Nei katxela mar. Bueno, zu lagundu berdia zu, beitu, ate ingo izut. Ozgailuan dakau, indezun karpatxilua,
pikuana. Ingo deuna da platerean jarri. Eta gero plateren gainen jungo zea beste osagai guzti jartzen. Vale. Beitu, jarriko dugu. Hemen, platertxua, horrela. Ateako dugu ozgaiutikan. Ni uste guendik etzala guztiz oztuko, baina pixka nola gortuko zan, erresago izango da ateatzia. Ni uste baiet, beitu. Ez da guztiz gogortu, baina, aber nola dakaun, beitu. Inberdi hona da. Horrela atera, beitu zer erresa ateratzen den. Vale. Guain inberdeuna da, a ber, abra jalabra, iten deu, ez, beitu. Hola ingoet. Utzi horrela, eta venga. Guain hor, gutxukun atera, plastikua, eta gero, jun gazta pusketa jartzen, pistatxok moztuta, zure kontu, bale? Nik urrengo garbitukoet, eta gero pregitzen hasiko naiz. Bueno, eta zuen baserritikan, etekina, orduan nun ateatzen dezu. Bakit, lehen esan dezu esnia, kanpoa saltzen dezuela, ez da? Bai. Bale? Arkumiak? Arkumeak saiatzen gara salmenta zuzenean saltzen. Bale. Salmenta zuzena, nola kudeatzen dezu hori? Etxean jokuten da jendia, bi alditen dezue, o nola iten dezue hori? Denetaik. Denetatik? Bai, tortzen da jende etxera, edo bertzenaz zonaldekoa balin baden, gu gehonek eramaten dugu, eta tokatu izan da bidaltzea, ozkailu hotzarekin, eta txiklana de la fronterara. Txiklanara jo bialdu dezue bildotxa? Bai. Ai, ama. Ona, eta hori nola ezagutu zizuen, nolatan deitu dizue? Nere gurasoek, etxe rurala dute, eta... Nun? Elizondon. Elizondon bertan? Bai, nola izen hau, etxiak? Pedroenea. Pedroenea? Bai. Zautzen eba da, Pedroenea, taberna. Abira, bai. Gure etxeak, gure arraiozko... Pedroenea landetxea, ordun. Hoi da, gure etxeak arraiozko korrela izan du, eta erran gino, paratu behar dugu izen hoi. Eta torri ziren, bi aldiz, hiru aldiz, etorriak izan diren persona batzuk dira. Bezeruak dira, ja. Bai. Vale. Ze ona. Eta torri ziren, eta nahi zutela. Eta erranion, bidaliko dizuet. Eta bidalinien. Orduan torri zen repartidoria ostegun bat, eta ondoko, biharamuneko goizeko 10etan, hortzilerian, bildotxa zago bereatian. Ona, orduan ederki iristen dia gauzak, ez da? Bai. Ondo, eta zergatik hori salmenta zuzenana, pixkat? Azkenean, gure baiaran edo bada kostumbria bildotxa konsumitzeko, ez? Eta gehienak egiten dutena da, erosi igual bildotxa zuzenean, eta gero, hiltegian hil, eta hoi ez, baina... Zuek hiltzen zu, hiltegira joten dira? Hiltegian, bale. Guk dena sanidadeak erraten digun bezala. Ados. Eta, pixket, nahi nuen dena legal egin, eta orduan, beharrezkoak diren papeleoak ateran nituen, eta horretara... Hor berdia registro sanitarioak eta historia, zuen saldu alizateko, ez da? Bai, eta gero ere entregatu alizateko, nire kotxan patu garra da, nire kotxan kasunten, patu garra da kontenedore bat... Kontenedore isotermikoa, betzatzen, bai, niko gozo gintzakin nebigu aldibiltzen ez da. Eta, badira inbertze traba burokratiko, ze dena dire trabak, eta denak gain ditute, hasi ginen, eta lehenbizko urtea inginen, ganden urtean, 2022 eta 2023ko demoraldia, eta orai, hori bigerna, hasiko direla... Eta bildotxadanak salduzen dituzten zuen kontura, edo narategin batea bialtzen dezue bestela, o zeiten dezue? Batzuk bitartekari, tratantea edo etortzen da etxera, eta berak eramaten ditu. Bai. Egia da, klaro, gure diruiturri principala esnea dela, orduan saiatzen gara, ahalik eta multzo handia, edo handiena edo, batera kentzia, eta gero ja ardi horiek sartzen dugu deiztera. Vale. Eta orduen, egu herrietan edo... Osoik erosi behar aldao, nola erosi da, nola kudeatze da? Bai, adibidez, du deitzen hauzu. Biran eran edut bildotxa bat, bale, perfecto. Noizko, nemizko galdera. Ze batzuk uste dute dela biharko, eta nik lotu garra dut, azkenean da gauzet bizi dagona, animali bizi bat, orduan lotzen dugu hiltegiarekin ordua, eta saiatzen gara, klaro, ez bildotxa bat, bildotx gehiago eramaten, eta gero erraten hauzu, bai, berez da, kondizioa da osoa, baina gero nik erraten aldatzu, Joseba, nola nahi duzu?
eta zuk ertelan lauzu, jo, pues nahi dut igual osoan, ze gustetzen zait etxean pusketzia. Burruntzi jain berdet, igual adibidez, ez da? Edo erditan puskatuta, edo kuartotan, edo adibidez bezero batek eskatu zazkiten. Hankak alde batetik, besoak bertzetik, osoan, pues erretzeko. Zuek danak udatu alde zuen, baina osoa eraman behar da. Ezin dizut erdi bat eskatu. Hombre, balima dago bertze erdi bat. Beste norbaitek eskatu una? Hombre, posible balima den nik maten dut aukera. Baina, bueno, berez, osoa. Osoikan, bale. Baina aldala eskau, o laurdenetan, o hankak alde batetik, edo saietzak bestetik, edo... Hoixen, hoi dena, adibidez hoi da, errantzaten. Bai, pues, nahi dut kostillak, kostillatan pusketuek, eta gero gainontzekoa txilindron. Tarano, bueno, venga, bale. Eta markatzen dugu, eramaten dugu iltegire, eta ja gero biltzen dutola, bai. Gero, pues, hoi ez, biltzen dugu dena osoa, buruek eta dena, orden badaien diak, osaten datena, kasi denak, bai, bere buruekin. Badaien diaztola nahi burue, pues, orduen, pues, hoxen. Eta entregatzen dut zuzenean. Bali maden bastangoa, entregatzen dut zuzenean, bai. Vale, zuzeu jun, eta entregatu, eta... Bai, zuzeneko kontaktuei bezeroakin niri gustetan zait. Ona da, bai, eta gaine geho ikusi, eta esan, da pegira behitu, eta geho zein duen, da zemuz kosinatu duen, da zemuz atea dan, da dana jakiteko, ez da? Bai, hoi da. Egia esan bai. Eta hoixen, orduan, pues, bai izan dire jatetxeak eskatu digutenak, eta, bueno, errandatetenak ja urrengo urtean berrizera hasten garelaik berriza bizitzeko, ze, klaro, azkena da, guretako da temporadako produkto bat. Gure ardiak hasten dire erditzen azaruan, baina, klaro, bildotxa egoten da pres, abenduan. Eta, pues, abendutik maiatzera arte, normalean, baditugu bildotxak etxean. Eta orduan, bueno, pues, temporada hori izetan da. Bueno, eta Baiaran, abeltzain gehiago badaude, nekazari gehiago gaztiak zuek bezala, edo bakarrik aizate gelditzen, nola dago panorama? A ber, gelitu bai, badirela, baino ege da baserriek uste nahi direla, ere bai, denetaik bada. Eta, bueno, traba burokratikoak ere ez dute sobera erreisten, gero da lan gintza bat, behartuzunek infrastruktura hundiek, behartuzule terrenoak. Bai, bakarrik ezin duzu, ia familie giroan inbiar da, ez da? Hoi da, gura aldetik adibidez, karo, gu gara bi, baina guri laguntzen daku ardietan Mikelen aitek, baina, klaro, batugu bi alaba. Eta horiek ere ematen dute kriston lana. Eta danak kudeatu behar da, gainontzeko aitetxi eta matxek sartzen du bertzelan hortan, aurrak kasiten. Eta adibidez, zuta zenarra buru belarri zaudete negozio, norbaitek etxetik kanpo, zu gutzi dezu lana... Bai, momentu honetan eszedentzian nago ni. Hori da. Eta Mikel adibidez, klaro, oraindik ez da guretako, guk ez du oiniken etekin ikusten, orden, Mikel pues dago oiniken kanpoan lanean. Kanpo lanen bai. Claro, bai. Jode, astelenetik ostiala kanpon, eta asteburu atxen, da geratu gabe biliko hau ere bai. Bai, Mikelen bizie da, pues goizeko turnoa duela, pues goizeko turnoan dago lantegian. Tortzen da, bazkaltzen du, eta gero ja gaten da ardietara. Eta tortzen zaite etxera, pues atxeko behatzetan, amarretan, depende temporada, bai. Katxela, mar. Bueno, arrela izatea, eta bueno, ideia bai da, bilok bertatik bizi eta bilok bertan eotia. Posible balima zen, ez? Orduan denak egingo binon, ez? Baina, bueno. A ver. Pixkanaka. Bueno, ikusi zue hauek indageo hor erdiotza epela zeuden, baina indageo, behitu ze gauza gelatinuzok gauza eharra gehatu zaigun hemen, Ni amorratua naiz. Esan dut, sartuko genitula hor irekin baten bateko, baina ni uste eta intxukuna gelditu dira horrelaxe, albon botako jogula guain salda eta listo. Gazta? Zezpo leita indezuna, ama, ze dotore. Gazta, bazuk hartu pusketa bat, laukitxokin eta gainen jarri. Vale. Eta gero ingozuna da lima, raiatuta botako diogu gainetik pixka, vale? Bai, horrek, gazta pusketa horrekin, hola lau bost pusketa jarri, hola, eta gero ingozuna da lima pixka raiatuta gainetik bota. Eta olio tanto bat esan deun bezala. Vale, hoi listo, hau kanpora, eta hain biharretena da, perexil pixka moztu, horri kolore mateko, vale, bagoaz, ni uste tonekin nahiko, inbertetena da pixka garbitu, vale. Ondo, bueno, orduan, zizango zen nion, guain, hasi nahi duen jendiai. Nun bilatu berdue laguntza, ez dakit ze ikasi ez, bueno, zuk zenarra zenuen Mikel asko zenekin eta amorratua, baina ez dakit, bultzadat emateko gaztetxoei, o nola esango zen nion jende gaztiai. Pues nik adibidez, nahi bali mauten ontan hasi, pues lehen da biziko, pues zikloen bat edo egin, ez? Ikasi, ez da? Bai, adibidez, hartzain edo izan nahi duena, adibidez, badago hartzai eskola bat Gipuzkoan. Arat joan, ikasi,
Ni egia erran, pues, etxean ikasten dut. Edo nire senarra eta nire suegroakin lanean pues, ikasten joaten naiz. Nio erraten ditu, nire naiz hartzaina, hartzaina beraiek dire. Bai. Baina gero kontuz bai gauzak, ez da, proiektuak, inbertsioak buru Bai, berarri lasain da... bai. Eta gero- Gehiegi sartu gabe zuluan, ez da? Oida, bai. Gehiegi sartu gabe eta jakin ontzauden, ez? Eta... Bai. Eta lan egin, ez da Lana. bertzerik. Hori bai, lana danak egin behar dugu, eta gelditu gabe gaina. Bueno, lagunak, hemen txedakazue, gaurko hankak, eta entxalada prest. Hementxe. Azken ikutua, lima falta zailo. Ai, lima pixka bat falta da, bai. Jarri hortxe, jarri bere lekuan. Tori. Jarri bere lekuan, eta hortxe botako jo. Lima pixkat, eta hola agurtuko dugu saioa. Ba, bueno, lagunak, bagizue, bildotxear nahi bazue, nola, sare sozialetan nola topatu behar zaituztegu? Indakoa baserria. Indakoa Bai. baserria, Eta webguneare bai, irubikotxa.indakoa.com. ba, badakizue, bildotxak egarragan, eta hemen hankak ezin obiak. Guantxe gaur egun ikusi, eta nik hau xegan berdezuk igualoi. Igual. Eskerrik asko tortegatik, eta biarra tela honak. Aio.